Errutina jasaio Eko bizitza bakarra Da ez etxi Nekatua gaudelako Betiko modu Namestu ello gau Ez dela bilege Erdikan bezele Uatea Bondala dala ua Hau ekipo, ongi etorriak Amaikamper saiora. Gaurkoan Mendikamper enpresa ezagutuko dugu. Ibai zai daukagu, beraz goazen ikustera ze duen eskuartean. Egunon, Ibaitxo! Kaixo, Zer moduz gazte? moduz eman, ondo? Ongi, hementxe. Eskutu tartean dituzun furgonetak eta gauzatxoak ezagutzeko gogoz. Oso ondo, Non gaude? Bueno, Kanpesun gaude, Kanpesu da Arabako mendialdeko herri bat, justo Nafarroko mugan dauena, eta, bueno, hemen daukagu tailerra, eta, bueno, ointxe ikusiko dugu zer egiten dutu. Eta Mendikamperrek historia noiz hasi zen, zenbat urte damazkizu, zenbat egiten duzu lan hemen? Oin dela 10 urte hasi ginen, Vale. Amako garajian, iaia guzti bezea. Ointxe ni bakarrikan egiten dut lan, Vale. eta normalean proiektu batekin egiten dut lan hasi eta bukatu, eta hola, klienterakin daukan harremana berezia izaten da, ze azkenean beti gaude, nago bere proiektuarekin eta bere harremanekin, eta arazo bat gertatzen baldin bada, gustu berarekin egiten dut berba, eta... Vale, ez dituzu bibide nahazten, ez? El telefono roto, ez da... Ja, bai, edo batzutan askotan gertatzen da, ez? Proiektu bat baino gehiago, edo arazo bat baino gehiago hori aurre egin nahi baldin badiozu, beste arazo bat suertatu egiten da. Kasualidadez uste dut badituzula 3 furgoneta, 3 prozesu ezberdinetan. Hoi dira. Erakutsiko diguzu hemen duzun hau? Hasiko gara lehen justusto asteburuan ekarri zuten Bartzelonatik bat berria, justusto dago hasi barik. Ukitu gabe, orduan. Pero ikusiko dugu pizkat prozesua nola egiten dugun, eta gero ja nola bukatzen ditugu. Vale, guazen ikustera hasieratik duzun hori. Desitxuratzen dira oro Baina bada mantendu Bai, esan duzu halako furgonetak hartze dituzula bakarka. Hoize da. Eta gainera bakarrik egiten duzu lan. Horregatik. Zer dela eta egiten duzu hori, proiektuak bakarka? Jende asko egiten duena da 3 proiektu sartu batera, eta 4 klarabia jarri, 4 bentana jarri, orduan, hola egiten duzu tipo produkzioen kadenako bat, ez? Vale, seriean nola bai lan egin. Zer gertatzen da holako proiektu, bueno, tailerreko gauzetan, asko irauten duela bere proiektu, bueno, klienterantzako proiektua. Claro, bezero batek ekartzen duenetik jasotzen duen erarte. Hori, da igual pasen da urte bat edo urte eta erdi bat. Orduan, guk egiten dugu justu aldrebes. Hartzen duguna da proiektua, gutxi gora bera ematen dugu 3 hilabeteko epea, eta orduan ja egiten dutu harremana eta prozesua txikia edo brebea, izaten da. Bai, osea, igual izan daiteke zuretzat lankarga, osea, beste proiektu bat etortzen zaizunean, berriz egin barko duzu, ez isolamendua adibidez dena delakoa, ezin duzu aldi berean denborak horren beste ekonomizatu, baina bezeroaren dako bai onurak dituela. Hoize da, horregatikan. Eta, bueno, gero, bebai, ez dugulako ezer berdin egiten. Ez dir, orduan, hemengo proiektua izan behar gauza bat, horkoa beste bat, ez dir, distribuzioa ezberdina, koloriak ezberdina, oeko gauzak ezberdina, orduan, bakoitzaraka bere lokura eta bere gauzak. Bai, lan egiteko modu honek baditu zuretzako alde oso onak, azkenean oso bereizgarriak diren proiektuak egiten dituzu, bezero bakoitzak eskatzen dizuenaren arabera. Hori da, serieko prozesua, ez asko gustatzen, ze azkenean da beti berdin errepikatzea 3 aldiz, orduan, ez hola gustatzen. Zu mugituagoa zaren aldetik, ez zara aspertzen horrelakoak egiten. Vale, eta furgonetak adibidez konzesionarietatik zuk ekartzen dituzu, bezeroak ekartzen dituzte, nola egiten duzu lan? Normalean beti ekartzen du bezeroak, horregatik gauza bat importantia dago, ze izan alda furgoneta berria, bigarren eskukoa, edo
zure aitak opari dizulako edo zeo zer. Eta adibidez, bakarrik lan egiten duzu horrelako gran volumen edo proiektu handiekin? Ez, egiten ditugu gauza guztiak, ez dir. Tetsuak, mueble txikiak, Berlingo, Partner, Rifteroga txiki-txikikoa, erdiko tamainuko Volkswagen, Traffic edola, eta hau da L2, hori edolako gortxe bat L2 bat, eta edo zein saltxetan sartzen zarazu. Eta hemen utxutxik ikusten dugu furgoneta, zeintzuk izaten dira funtsezkoak diren lehenengo urratsak, edo nola egiten duzu lan hasieratik? Lehenengo kendu behar dugu oize txapa, separadoria, eta ja, hasten duguna da, dana ondo aislatu, beti egiten dutu Kaifreseko markaken, isolamendu markakan, txapa moztu, ez dir, dungo ikutu klaraboiak, eta gero ja, dana sartu korrugatua, ez dir, elektrizitatea joango den. Hori da, joango den lekutikan, eta gero dana bateria jarri, kablia jarri, eta gero ja zorua, lehenengo gauza, gero tetxua, eta ja hortikan ja dana paralelo edo dana liso-lisoen lekutik, ja hasten zera eskuadratzen mueble guztiak. Claro, hau orain biztaz ez da ezer ikusgarria, azkenean ez da polita esan dezakegu, baina erabilgarritasun aldetik eta funtzionaltasun aldetik lehenengo urratxo hontan badaude innegoziable diren, edo eztabaidatu ezin daitezken hainbat kontu, ez? Lehen komentatzen genuen batzutan gertatu hori dela oso furgoneta txukunak ikusi ditzakezula, ez? Azkeneko emaitza oso politak, baina ikusten ez den hortan, zer da garrantzitsuena, zure ustez? Dana da garrantzitsua. Nik adibidez beti bezeroi esaten dien moduen, guretzako beste proiektu bat da, baina zuretzako izan daiteke bikoteko futuroko proiektu bat, ilusio bat, hori asko mima behar da. Eta behin isolamendua duzula, kableak dituzula, zorua duzula, zein izango da hurrengo urratsa? Bueno, depende ze distribuzio jarriko dugu proiektuan, 4 pertsonentzako viajeko eserlekua jarri baldin bada, horrek hasiko da, o esango digu, non izango da bere lekua, saloia egiteko, eta hortikan ja hasten geha bainuko hormak jartzeko, eta ja hortikan ja badakazu justu erdian lauki bat, egon gelan modukoa diozu. Eta hortikan alde batera, eta hortikan bestaldera, baina daukagu ja un poco bere neurriak. Esan dezakegu furgoneta guztiek daramatela, edo gehienek daramatela OEA, komuna eta egon gela, baina orduan bigarren fase hortan ja xehetasun guztiekin hasten zara, ez? Zer nolako OEA, zer nolako komuna. Egiten duzu lehenengo hormak handiak, izango da bainuko kabina eta beste kozina duen beste horma, eta hortikan ja hartzen zera oherantz edo kozina edo saloiarantz. Vale. Ikusiko dugu prozesuaren beste partea? Hoxe da. Venga, gozen ikustera. Bueno, Ibai, hemen dagoeneko furgoneta honek ja badu etxe itxura. Eta ikusten ditugu hemen lehen komentatzen zenituen parteak, ez? Edo komuneko kabinaren afera hori. Hori, hau kabinako bainua, bainuko kabina, eta hau saloia, gure saloia, L2, L2-tan gaude, orduan saloia pizkat txikiagoa da, eta hemengo gauzak dira kozina, fregaderua, nebera, eta gero atxian dokagu OEA. Osea, distribuzio normala. Harritzekoa, edo, nahi harritzen nagoena da, azteko, sarreran, kriston espazio pila dagoela, ez? Normalean igual sukaldeak luzatu egiten dira pixka bat onuntza, eta gero hemen espazio handia dago. Bezero hori da, zergatikan, edo bezero honek zergatikan nahi zuen holan? Bueno, bezeroak ez zuen nahi sukaldea,
Eta, bueno, homologazioko gauzak direla eta, bueno, lehenengo homologatu autokarabana bezala, eta horregatikan eraman behar zuen sukaldia. Ze motan homologatu daitezke horrelako ibilgailuak ba? Behikulo vivienda edo autokarabana. Eta gero hemen, adibidez, normalean ikusten ditugun serieko furgonetetan, pasilloa asko meagoa da. Hori zuk nola lortzen duzu hemen dagoen espazioa nolabait ekonomizatzea? Claro, guk egiten dugu lan dana furgoneta barruan. Vale. Orduan, horrekin egiten duguna da beti jun atxerako aldugun maksimora, ez? Vale. Osa, txasitik txasira egiten duzuela. Orduan, altilloko hautsen mobiliak, beti juten da, dana atxera, eta gero, ja, hortikan egiten dugu, jartzen dugu dana, eta hartzen duguna da almacenaje asko handiagoa, pasilloa asko handiagoa, orduan, lekua izaten da berdina, espazioa izaten da berdina, hementxe bainuan eta dana, baino ez dugu galtzen atxian ez denan ikusten. Karo, oza, azkenean, hemen zentimetro guztiek hori da. Zentimetro bat beste gauzen, egiten duguna da. Txikitu, estetikoki igual kanpotik bai berdina dela, baina fondora. Txasia berdina da, baina gero, sartzen berdin mazea, jo, zean petuz. Eta azkeneko ukituei dagokionez, egurrari dagokionez, nola egiten duzu? Zuek hemen egiten dituzue egurrak koloreztatu esan dezagun, edo ekartzen dituzu zuzenean? Guk ekartzen ditugu dana aplakauta. Vale. Egiten ditugu lan 3 edo 4 proveedore ezberdinekin, eta bere gama koloreko guztiekin. Eta atzeko partea igual ikusi dezakegu 3. furgoneta ikusi aurretik? Bai, bazen eruntza. Bueno, hemen txedakagu ohea erdi alturean, bakarrik handa ohe bat, 130ko zabalera, eta bat 82 zentimetroko luzeeran. Eta apuratu egin duzu, hemengo zirrikitu guztiak hartzen, ez? Honek egiten dutugula sartu, eta gero ja koltsoia, hemendikan 10 zentimetrotara dago, orduan ja hartzen dutu luzera guztia. Vale. Furgoneta hau orduan prestatua dago 2 pertsonek bidaiatu eta 2 pertsonek lo egiteko, ez? Hori da. Vale. Eta behan zergatik ditu zulo hauek, adibidez? Zulo hauek daukate koltsoia transpiratzeko. Vale. Hau somiar estensible bat bezala. Hemendikan egin aldugola. Dos. Edo hola honea atarri. Karo, orduan handikan ere. Hartzen ditu gauzak, holako tablia kendu alda. Vale. Osea, kitaipon modukoa da tabla hori. Vale. Eta justu hemen behian dakagu hortxe kalefazioneko sistema. Hemen behan? Hemen behian. Vale. Eta hemen dikan. Dos. Orduan, hemen dikan eskuragarri dago, baita hemen dikan ere. Hori, hemen sartuko ditu silla, mesa eta, bueno, kanpineko gauzak. Eta justu hemen dakagu txikiagoak, eta hortxe dakagu bomba, hemen atzeko instalazioa, eta justu hemen maletero... Orduan hemen ere, atzeko parteko zirrikitu guztiak erabili ditzake bezeroak. Hori da. Gero hau da dana polipiel goek tapizatzen duguna. Zuek egiten duzuen hemen? Normalean jendeak egiten duena da plastikokozko piezak ja erosi eta jarri, eta honek ematen dio berotasunan pizkat, hori da, gozotasun da, ze azkenean ohean gaude, gero ateak izten ditugunean, plastikozko gauzak egiten baimazu lo, ja... Ja, molestatu egiten dizu... Ez da oso erosoa, ez? Vale. Ostia gago bait toldoko palua irekitzeko. Eta hemen orduan, ohe bakarra dugu furgoneta honetan, baduzu edo badugu ikustea literadun furgonetarik? Bestean, unbarga beste... Bai, guazen hori ikustera? Venga, guazen. Bueno, bai, hainbat gauza ikusten ditut hemen, galdetu nahi dizkizudanak asteko, enuen sekula ikusia... Litera hau, eta bueno, az gaitezen honekin, ze gero hengo dizkizut beste galderak. Justu litera hori oindela 10 urteola patentatu genuen, lo egiten ez dugunean gora eramaten dugu, altilloa mantentzen dugu,
kama elektrikoekin gertatzen dena da, gora bain badu altioa ezin duzu jarri. Karo, orduan hor edukitzen duzu oraindik almazenajea gauza gordetzeko. Lo egin behar dezunean, egiten zuela, hoea egin da. Eta pizpas batean baduzu ja, 4 pertsonek hemen erosolo egiteko tokia, gehi almazenamendurako sistema. Ostra. Eta igotzeko berdin-berdina. A ber. Kronometratzeko esan barra nizun, baina mugiko erratera orduko honek ja egin du. Jode, tita batean. Orduan, justu hemen daukagu goltxoi oso lodia, Vale? bezerako ezuelako, eta normalean pixkat, 2 litra daukagunean, hau ze pixkat berago dago. Hemen, zen importantia, hemen txedakagu... Bezero honek elurretan ematen du ia bizitza osoa. Eta snoweko botak eta eskiko botak hemen jartzen zu buruz bera, eta... Hor dagoen altzari hortan, a ber. Justo hortxe behian, dakazu kalefazionoko irtera batzuk. Osa, zulotxo horiek dira, hortikan beroa igo dadin. Hori da, orduan, guk sartzen badin bat dugola, zikatzen dira. Vale. Claro, gainera, honek egiten dio ere bertan beroa mantentzea. Claro, orain hau igo duzula, zelako invento ona, horrelako somier... Claro, hau da, somier korredero bat bezalak, hartu lehen ikusi dugun moduan, baina ondia. Bai, zabala. Orduan, hau kendu aldugu, motorrak hemendikan sartu, eta oea jetxi, eta goian behan egin beharrean. Motorrak, bizikletak edo menan sartu, eta justu dakagu behai, snoweko tablak, eta eskiak han ikusten den zirrikitu hori bada luzera aldetik snow tablak sartu alizateko. Eta beste galdera bat burura etortzen zaidana, hau, edo maletero hau ikusita da, izugarrizko zabalera dagoela hemen. Aldetik aldera izugarrizko zabalera dago. Normalean, ur depositoak hemen daude. Honek non ditu, ez du urik. Bai, dauka 165 litroko... 165? 165 litroko depositoa. Osea, normalean, baino litro gehiago dauzka, eta nik hemen ez dute... Eta barruan dago. Non duzu eskutatua? Akagu justu biko eserlekuko... Atzeko bankadan? Hori da, atzeko bankadan, justu zure eserlekuko betik, eta sobresuelo, dukatuko dakan sobresuelo justu horrek saloian, hortikan behian. Ikusiko dugu erdiko parte hori? Bazen. Bale, nire ipurdi azpian... Hori da, ipurdi azpian dago, eta hausia da depositoa, eta ora. Zuberako depositoa da, eta egiten dugu udana. Osa, formen eman aldiozu deposituei ere. Bale, hori da. Eserleku bat, hausia da marka batena, forma bat dauka, beste marka batena, beste forma bat dauka, orduan, depende ze marka, egiten dugu forma bat eta beste. Eta furgoneta honetan, zenbat litro, esan duzu, 165? Eta zikin? 100. Vale. Kriston autonomia. Guk beti esan dugu, ura autonomia da, nebera haundila edo txikia autonomia da, eta gero, honek darama litioko bateriak, plaka solarra haundila, autosuficientea da... Osa, hemen denbora luze zibilia izateko pentsatua dagoen. 4 edo 5 hilabetetan ez duzu arrankatu behar. Jode, osa, izugarrizko... Orduan, batzutan hori ere, ikusten ez den hortan, inbertsio handia egiten baldin baduzu, ez? Osa, igual estetikoki gehiago gustatuko zai ikusleio gutxiago, baina ikusten ez den hortan inbertsio handia egina dago. Batzutan askotan da garrantzitsuena da, ez bestia baino. Dana da garrantzitsua, baino. Bai, leheno komentatu duzun bezala, ez azkenean, baina nik uste dut ere bezero guztiek aman komunean dituztela gauza batzuk direla. Oea, komuneta gaudela, autonomia. Ura dana. Claro, adibidez, juten badin basa asteburu batean, ez duzu jenauko dana 165 litro. Bai, eta hemen... Begira ikusi ditugula furgonetak eta egondu garela tailer ezberdinetan. Baina horrelako mairik enuen ikusia sekula. Baitu, resina epoxiko maila, rekordu eta gauza askokin,
Eta, pues eso, hola nahi zuen bezeroak, eta Eta horrela montatu duzu, hori da. Eta izugarrizko almacenaje handia dauka, honek? Hemen ditugun Hori da, kajoi dakazu hiru honetan. kajoi. Baina, claro, ikusten dudanez, hau martxan, oso ongi dago, ez du Bai. kolperik ematen, baina martxan giratzeakoan ez dut ikusten blokeorik duenik, edo... Bueno, nik ematen badiotenea, ointxe ireki. Ah, bale. Osa, orain ezinezkoa da Hori da. irekitzea. Hori da, orduan viajian. Osa, sistema elektriko batekin kontrolatzen duzu. Gerora ere, harritu egiten didana da, sukaldeak duen enzimera hau pieza bakarrekoa. Hori da, fregaderua dana pieza bat, hause bezala, eta, Solid Surface materialeko, daude marka ezberdinak. Harina da berez, edo pisutsua? Ez, pisutsua, baino indestructible. Vale. Askotan egiten dana da, hoteleko enzimera antxako, recepciones, eta holako gauzetan txoko, cosa de mucho trote, Vale. eramaten da... Osa, aguantatu egiten duen zea bat da. Da indestructible. Vale. Eta sartu garenean, nabaritu dut, zorua etzela egurrezkoa. Hori da, teka sintetika ditzen dena. Erabiltzen da askotan, huekeko barkutan, beleroko tipo, ez da, beleroko teka itxura, baino egurrez ez izan da. Ikusten ari gaituen jendeak nahiko balu furgoneta munduan sartu, kanper munduan sartu, ze gomendio emango zeniokezuk? Lehenengo gomendioa, furgoneta erosi baldin badauka, somier bat edo kotxoi bat botatxia, eta furgonetakin ateatzea. Eta ja horrekin, oindela, utxa. Eta ja horrekin... Motxila batean arropa eta somierra. Eta orduan ja ikusiko zu, lau pertsonentzako baldin bada, bakarrikan daukagu distribuzioa. Ze azkenean, zerluku horrek jumar da horra, eta orduan ja... Ja, honek ja baldintzatzen dizu beste gainontzeko guztia. Daukagu aukera askorik. Baina, bientzako baldin bada... Claro, ze lehen ikusi dugun hortan, estuagoa zen, ez? Estuagoa zen, baina ez eusukalako zintura. Bai. Orduan, hauek daukada lau viajatzeko, gidatzeko, eta beste lau lo egiteko. Orduan, horrekin, bientzako baldin bada, eskin lehuzu, hau, nahi dozuna. Orduan, bainua hemen jarri, azukaldia hemen jarri, edo hemen bestaldean, txaloia hortxe jarri gama elektriko batekin, oea hola jarri eta egin aldezu, nahi dozuna. Orduan, lehenengo gauza da, danak ez garela berdinak, guztiak ez garela berdinak, orduan, igual niretzako distribuzio bat perfektua da, eta zuretzako ez da berdina. Ez berdina da. Orduan, lehenengo gauza nik esaten diona jendeandera ez, jun, atea, ikusi, zer behar duzun, eta ja, zer behar duzunekin, ez edazu. Ibai, nahi dut, hola. Eta guak egin dugu presupuestua, korokiz batzuk eta orduan, ja, horrekin, ja, azten gara lanean. Karo, gaina, esan duzun bezala, proiektu bat hasi eta bukatu bitarteko harreman bat dago bezeroarekin. Bezeroak aukera dauka zuk lana aurrera eramaten duzun aldian bisitan etortzeko, ikus dezan eta... Tailerra irekita dau, ez dir, incluso kanpoko Bartzelonatik etortzen bali adibidez, beti gaude idaltzen argazkiak, behitu nola dezun hau, edo hola daramagu proiektua, edo behitu argazkiak, edo hemen adibidez esaten zu botz. Plakak, klaraboia ondila, plaka, eta behitu hau ezin dugu egin, baino, edo uneko zalantza, lehen komentatu duzun sukaldearen kontua, ez? Igual tipoak edo tipak ez zuen jarri nahi, eta gero zuk hori egiteko duan esatzen, oi ziu, jakizu... Hementxe proiektu honetan adibidez, daukagu nebera txiki bat, txikiagoa, baino fregaderua ondiagoa. Zeberak nahi zuen, ematen zuen preferentzia fregadera ondi bate da, nebera... Hemen, kanper munduan zerbait ikasi badut, edo nik uste dut ikusentzulek zerbait ikasi badugu, bada,
guztiok nahi ditugula hainbat gauza jarri, baina jartzen duzun gauza bakoitzeko beste bat kendu beharra duzula, ez? Dana nahi dugu, furgoneta txiki bat, gauza askorik. Eta hori, ez den asko oso zaila. Orduan, igmar dago dana da, espazioa eta berdin-berdina da, orduan, ematen dugu prioria batxuta, gauza batxuta, edo bestera. Bale, Ibai, pila bat eskertzen dizute gurekin emandako denbora. Asko gustatu zaiz zure lana eta zure furgoneta hauek egiteko modua ezagutzea. Eta zuei ikusentzule, urrengo 11 saioan elkar ikusiko dugu. Badakizue kanpezun, badugula mendikan berri bai, buru belarri lanean ibiltzeko gogoz. Mila esker. Venga, Que diga y te da potencia gobernar.